Euskara da oparirik onena, euskara eta aisialdia. Umeek Gabonetan ere euskaraz jolas egin dezaten aukera geroz eta zabalagoa da, duela 11 urte Gipuzkoako Foru Aldundiak abiarazi zuen kanpainari esker. Euskarazko aisialdi produktuak ditugu protagonista, Gabonetan ere euskarak izan dezan merezi duen tokia. Kanpainaren helburuetariko bat da euskara, lehen esan dudan bezala, euskara sustatzea, euskara indartzea eta umeen eskuetara jartzea. Zer gertatzen da, sarritan euskara ez gara konturatzen, baina umeen munduan lotzen dute batez ere euren ikasketak eskola munduan, eta nahi izan dena da euskararen pertzezio hori, euskararen hurbiltasun hori eta euskararen gana gertuago bizitzea era maitagarri batean, era goxoago batean. Eta zer esanik ganez, jostailu batzuekin eta ondo pasatuz eta lagunen artean erabiltzen baldin badute euskara, askoz ere hurbilago sentitu dute eta gainera eurei geratuko zaien sensazioa, askoz ere goxoago izango da. Ez ziren haiek garai oparoak euskarazko aisialdi produktuentzat. Jolas, joko, ikusentzunezko eta panpin gutxik zekien duela 11 urte euskaraz. Eta horiek umeengan duten eragina eta indarra kontutan hartuta, ez alzen premiazkoa euskara ere umeen mundura hurbildu araztea? Foru Aldundi, banatzaile eta saltzaileek bat egin zuten beste behin euskararen normalizazioaren eta euskarazko aisialdi produktuen mesedetan. Garai haietan, L'Oreal Leonid Barrutiak nolabait iniziatiba hori eta berak aitzinari zela, ados jarri izan ginean, bai instituzioak, bai saltokietako arduradunak eta gu nolabait banaketa lanetan gabiltzanak, nolabait ziurtatzeko produktu horiek, alde batetik bai ekoizleak, bai saltzaileak eta gu nolabait zubilan hori egiten kanpaina hauek aurrera emateko. Hasiera batean eremu Gipuzko mailan egiten zen, ondoren era xume batean izan zen hasiera batean, ondoren ekimen hauek indartzea joan izan den, gogoratzen dut autobus bat antolatu izan zela euskarazko produktu hauek erakusarazteko herriz herri egoten zena, salgunetan, azale handietan. Ondoren ekimen gehiago izan ziren, bai etxetxo bat antolatu izan zen erakusaltzariak ere jarri diseinatu izan ziren saltokietan egoteko, seinaletika bat eta antolatu izan zen, nolabait adierazteko produktu horiek eta kanpaina bat egiten zela, zer esanik ganez, komunikabideetan irrati, prensa idatzietan ere honen berri ematen zen, eta poliki-poliki gorpuztea joan izan da, eta esan daiteke gaur egun duela ia nolabaiteko arrakasta bat edo ia jendeak eta saltokietan eguberria etorri edo inguratu bezain azkar kanpaina honen zai egiten dira. Aurten Euskal Herri osoan halako 50 stand ipini dira, gehienak hipermerkatuetan, baina kanpaina jostailu eta liburu dendatara ere zabaltzen da. Kasu honetan erakusaltzariak jartzeko toki gutxi dutelako, karteldegiak, katalogoak eta abar baliatzen dituzte euskarazko produktuak bultzatu eta nabarmentzeko. Gipuzkoa da saltoki gehien dituena, 24 guztira. Bizkaian 19 ipini dituzte, eta Araban, Nafarroan eta iparraldean guztira 7. Guk aurrez aurre topo egin dugu euskara da oparirik onena estandarekin arrasateko eroskin. Asko areagotu dira produktuak lehen kanpaina hartatik. Gainera orain duinagoak dira. Ez horren xumeak eta gaurko umeen beharretara egokituak. Erakargarriak beraz. Euskarazko aisialdi produktuak ateratzen dituzten argitaletxeak ere geroz eta gehiago dira. Hor daude Elkar, Jartalo, Argia, Baleuko, Urtsintxa, Txotxiripurdi eta beste hainbat. Izatik izan duen bezala, 11 urte daramaguia euskal produktuak Gabonetan ekartzen, eta geroz eta nabargarriak dira. Hasieran oso produktu gutxi ziren, ez zen ikusten, eta pixkanaka, ikusten dugu, bestekin konparauta ez dela asko, baina geroz eta jostailu gehiago, jolas gehiago, musika gehiago eta liburu gehiago sartzen diela. Urteak behar izan dira eta kanpaina eraginkor ugari, baina egun esan daiteke euskarazko produktuak kontsolidatu direla gurasoen eta umeen artean.
Urte hauetan guztietan izan dira eta badira arrakasta itzela lortu duten produktuak. Gogoratzen zarete Pirinioetako kamiltxo hartzaz? Bestseller bat, jostailu munduan, kamiltxoren panpina. Urte betean atera eta urte batean esaldi izan zen. Eta ez 1000 eta 2000 baizik eta kopuruak importantea. Horren ondoren gero izan dira, jostailu gehiago, agortu izan direnak. Arrakastatxuenak, behar bada igual panpina aldetik, ezta? Hor daude Pirritx eta Porrotx urtetik urtera berrarraketapenak egiten dituztena. Aipatu beharra izango litzateke Argitxo bera. Argitxo pertsona oso importantea da ume munduan eta ezaguna denez, horre berak ere laguntzen du salmentarako. Jokoetara joango gainake, ondo saltzekotan, aipatzekoa dira baita, igual 1000 luze kasua, ez da, lehen urtean atera, Guberritako Olentzero aurretik ia agortu da zegoen, eta aurten, zoritxarrez, nez eta telebistan ikuste eta horretaz baliatu beharko gara, zeren merkatuan ez dago, agortua dagoelako. Eta gero hortik dena parte, gehiago ere, aipatu beharra dago ikastola munduan batez ere, Bizkaiko ikastola elkarteak izango du katalogo zabalena, euskal alfabetoa, euskal bokalak, giza gorputza, nor da nor, txinpartagailuak, hau denak oso ondo saldu izan dira, agortu izan diren produktua dira, eta bueno, gaur egun esan dezakegu, mintzat agortza iristen garela, eta urtetik urtera horre berak egin izan duena da, kanpainunek hasiera batean zuen helburuetariko bat, eta da, argitaletxeak ere animatu daitezen, produktu berriak ateratzen. Egin saltzen dugunak panpina dira, bai Argitxo, Olentzero, Olentzero pasada bat, asko saltzen da, dantzaiten donak eta besten donak, eta Pirritx eta Porrotx. Aurten gainera, ekarri genitxuna hasieran, ez digute gehiago zerbitzu, behaiek ere zergabe gelditu dialako, eta danak saldu dira, danak. Pirritx eta Porrotx panpina, Argitxo eta Olentzero gehienak saltzen diren. Eta gero DVD-etan eta liburutan, gehienak bai Pirritx eta Porrotxekin erlazionatuta dauden tema guztiak. Eta Argitxo, azkenen ikastolako euskaraz bizi panpina da, umeak oso erlazionatuta daude beraiekin, eta loiteko goxo da, eta asko saltzen da bai. Da panpin bat oso abotsa maiteagarria daukena, eta euskaraz mintzatzeko animatzen duena, eta asko saltzen da bai. Diseilua pizten da. Dakizu nire kanta? Arri zapero, aurrek egin euskaraz, orain eta gero. Panpinak, musika, filmak, liburuak, informatika jokoak, aldizkariak, jostailu zein jokoak. Horietatik geroz eta gehiagok daki euskaraz. Euskaraz mintzo, jolas, irakatsi eta abesten dute. Euskarak merezi duelako eta umeek ere merezi dutelako. Adi baina, ikusentzule, ez dira eta euskarazko produktuak saltokietan denbora luzez gure zain egongo. Kanpaina sartuta gaude eta nik behintzat ditudan datuen arabera, ez da asko faltako lehengo urteko salmentatara hurbiltzeko behintzat, ze, klaro, salduko dana guk mugitua daukagu, mintza posizionatu daukagu saltokietan. Eta kasu horretan, aipatu garenago, aurten ere, umetxoak muituko dira, umetxoaren gurasoak azkar muitu beharko dira, zen eta produktu batzuk ez dituzte aurkituko, izan daitezke bezala, lehen aipatutako panpina kontuan. Azkar ibili beraz, ez diozue aurtengo Gabonetan etxeko txikienari euskarazko irribarre bat ukatu nahiko. Gure Olentzero, pipa hortzetan duela eserita dago, kapoiak ere baitu arrautatxuekin, bihar meriendatzeko botillardoakin,